Kaixo eta ongi etorri jakidunera. Gaurko bideoan optimizazio buruketa bat egingo dugu. Buruketa honetan kalkulatu behar dugu, ditugu dimentsioak, leihoaren dimentsioak azalera 8 metro karratua izateko eta kalkulatu behar dugu dimentsioak koste minimoa izateko. Jakinik, marko vertikalak 300 eurometro kostatzen direlako eta horizontalak 150 eurometro. Ariketa hauetan beti lehenengo eta behin planteamendua egin behar dugu lotzeko ekuazio batekin, datorekin eta helburu funtzioa, ze maximizatu edo minimizatu nahi dugun, kasu honetan kostea. Gero, lotzeko ekuaziotik bakandu behar dugu aldagai bat, iza edo i, eta ordezkatuko dugu helburu funtzioan. Behin helburu funtzioaren aldagai bat baino ez daukagunean, deribatuko dugu berdin du zerora, hortik aterako dugu iza edo i, eta gero ordezkatuko dugu hemen bakanduta dagoen ekuazioan, eta i kalkulatuko dugu beste dimentsioa. Orduan, hasiko gara, lehenengo eta behin, planteamendua, 8 metro karratua, azalera hau, laukizu zena izango da x bideri. Hoi da azalera, eta 8 metro izan behar dela. Orain, koste funtzioa, helburu funtzioa izango da, koste minimoa nahi dugu. Kostea izango da, iza hau eta iza hau, bi iza dauzkagu, baina, 2 iza metro dauzkagu eta ordaindu behar dugu 300 euro metro. Orduan, 300 bider hori. Gauza bera egingo dugu marko horizontalarekin. 2 marko horizontala dauzkagu eta ordaindu behar dugu metro gatik 150 euro. Hau da planteamendua. Orain, hemendik bakandu behar dugu ez ezagun bat, iza edo i nahi duzula. 8 zati iza geratzen da. Eta 8 zati iza hori ordezkatuko dugu hemen. Lehenengo eta behin kalkulak egingo ditugu. 600 iza eta 300 i dauzkagu eta orain ordezkatuko dugu. 600 iza geratzen da, baina hemen garatuko da 300 bider 8 zati iza. Hau da, 2400 zati iza. Iepa, iza falta zaiten. Orain, deribatu behar dugu. Eta berdin du zerora, maximo minimo horiek bilatzeko. Polinomio bat izan da, hemen iza berbi egin behar dugu, minus hau jarri dut, orain 2400 zenbakia izan da 0 izango da, deribatua bider iza 0, eta orain 2400 jarri behar dugu eta izaren deribatua da bat. Eta horregatik minus hau agertuko da. Berdin 0 egitean, edo MKT egin, edo hau pasatu beste alderan, nahi duzuela, adibidez egin aldugu horrela. Orduan izaberbi, ona, 600 izendatzailera, bi 0 kendu, 24 zati 6 ematen da lau, eta gero errokarratua egin behar dugu. Kontuz kontestuarekin, errokarratu lau plus minus bi da, baina hemen dimentsioa ez da posible negatibo izatea. Orduan bakarrik dauzkagu soluzio bat, bi. Gero, soluzio horrekin joango gara, ona, eta 8 zati bi, lau izango da. 2 metro eta 4 metro unitateak kokatuko ditugu, bai? Eta dimentsio hauekin koste minimoa lortuko dugu. Hau izan da dena, mila esker ikusteagatik eta gogoratu sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.